Udaltalde guztiekin negoziaketetan aritu ostean, azkenean Partido Popularrarekin adostu dugu 2024ko udal aurrekontua. Esan behar dugu akordio hau Getxotarren egunerako bizitza erraztuko dituen konpromisu sendo eta irmo bat dela eta erabateko kalitatezko proiektuak izango dituela. Proiektuak mugikortasunan, irisgarritasunean edo etxe bizitzan oinarritzen dira. Eta hala nola esan daitezke, edukiko dugula herribus berri bat, proiektu pilotu bat, herribusaren proiektu pilotu bat, edukiko dugu parkin berri bat areetan, edo etxe bizitzari ere konponbideak bilatuko dizkiogu. Ez ditugu ahaztu behar ere Bidezabaleko rampak berriztu egingo ditugula, eta baita adibidez Algortan ludoteka berri bat izango dugula. Beraz, kontutan hartzekoa da, proiektu guzti hauek Getxotarren egunerokotasunean eragin nabarmena izango dutela. Beti ere, Getxoko inpostuak eta tasak igo barik. Herritarrentzat interes handia duten proiektuei eman diegu lehentasuna, hala nola mugikortasunari, Las Mercedesen aparkaleku publiko bat eraikitzeari eta hiri autobusa abiarazteari. Sarriko basoko eremu degradatuari irtenbide bat eman nahi diogu, adinekoen hiri elkarteentzat gizartegune gehiago sortu, Algortan ludoteka berri bat egin eta haur eta gazteentzako zentro bat, baita ere segurtasunean eta gizarte zerbitzuak indartu ere. Getxoko familientzat akordio ona dela uste dugu. Ez ditugu zergak eta tasak igotzen eta galdituta edo handituta zeuden arazoen konponbideak barne hartzen ditu. Adibidez, Aretako eta Algortako aparkalekua falta, herritarren segurtasuna areagotzea edo Sarriko basoko eraikinek egoera.